Bueno, arratsaldeon denoi, eta ongi etorri argia ereiten euskara sariaren aurtengo ekitaldi honetara. Benetan hunkigarria da ikustea nola munduko edozein lekutan egonda ere. Letxostar euskaldunek ez dute ez gure herria ez da gure euskara maitea hasten. Bihotz bihotzean daramate eta argi, nabaritzen da, ezta. Ikusi da, argi eta garbi. Eske, como todos y todas sabemos, es el compromiso que sale de lo más profundo del corazón, el que se erige en el motor más potente y eficaz para afrontar cualquier causa u objetivo, también la causa en favor de nuestra lengua, el euskera. Eta alde horretatik, argi daukat compromiso horren adierazle garbinetarikoa aurtengo sariduna Bittor Egurrola dugula dudarik gabe. Beraz eta zure baimenarekin Bittor, aste honetan zuri egindako elkarrizketa batean irakurritako hitzak berreskuratu nahiko nituzke. Orain gainera irratean ikuntzen zaitu gauza bera esaten, beraz, harrapatu inguitu zure hitzak eta hemen berriz esan. Horrela esaten zegoen elkarrizketa horretan. Egun hauetan, egon naiz gaintzatzen euskararekiko atxikimendu hori nondik datorkidan. Eta uste dut, galdu nuen gauza bat berreskuratzeak markatu ninduela bizitza osorako. Ni euskaldun berria naiz, eta etxean, txikitan, bai entzuten duela, baina gero eskola publikoan Frankoren garaia galdu nuen. 17 urterekin ikasteari ekin nion, eta euskaraz egin eta horren alde egingo nuela erabaki nuen. Erabaki bakarrik ez, erabaki eta ekin. 17 urte horietatik ona, ibilbide luzea eta emankorra egin duzu gure kultura eta euskararen alde. Idazlea, musikaria, irakaslea, asko gara San Nikolas ikastolan eta institutuan zure klasetatik pasatutako ikasleak, kasetaria, historialaria eta batezbe euskaltzalea. Ukaldizkaria eta bizarrelekoan euskara kartearen sortzaileetakoa, egunkaria proiektuaren bultzatzaileetakoa, eta baita ikastolen mugimenduko sortzaileetakoa gure herrian ere. Bere kurrikulum zabalean, ze azpimarratuko zuela galdetu nionean, euskalgintzaren munduan musutruk egindako lana aipatu zuen zalantzarik gabe. Y es que hoy queremos por tanto subrayar, poner en valor y reconocer la trayectoria y el buen hacer de aquellos colectivos, asociaciones, iniciativas y personas de nuestro pueblo de derecho que como Bittor Egurrola habéis demostrado ese compromiso inequívoco, profundo y permanente con nuestra lengua, con su avance y con su normalización. Un compromiso que sin duda constituye el mejor de los ejemplos, de los referentes, para continuar trabajando con ilusión y con energía y para lograr nuevas adhesiones en favor de nuestra lengua. Ipar haizea ez da nekatzen, hegoak nekatzen dira, esaten zuten, Sarasua nahiek. Ez da gure kasua, Letxon euskara aurrera doa, poliki-poliki baina etengabe, eta Bittorren eredua baliogarri izango dugu dudarik gabe, ipar haizearen indarra berriz hartzeko eta aurrera joateko herri euskaldun baten alde. Eskerrik asko beraz Bittor, eskerrik asko gure herrian euskalgintzan lan egiten duzuen pertsona eta alkarte guztiei eta aurrera. Mila esker.